bai, grabaketa egin nion orain dela, 22 urte, 86an, bai? Eta, klaro, ja, bueno, nik 30 urterekin edo tal, pues, ja, baneukan interes gehiago, ez? Alde batetik, ordenatu nahi nituen nire aita, hori, gerra garaian eta ondoren, bai? Ordenatu nahi nuen berak eukizuen ibilbidea, ez? Ze, klaro, aipatzen zuen, bai, Bretañan egon nintzen, Ebroko bataian, Barcelonako bombardaketetan bai han egon nintzen tal, gero Lavacollako aeroportua egiten, Miranda de Ebroko tren geltokia, orduan, jo, esaten, ze lio, ez? Osea, hau ordenatzeko, ez? Eta hori alde batetik. Eta gero beste aldetik ikusten nuen bai, testigantza jaso behar nuela, ez? Ze, bueno, errepublikaren alde burrukatu zuten, zeukaten zer kontatzeko han egon zirelako, ez? Eta ikusten nuen, ez egoela gizartean edo, bueno, ez, politikoen artean, ez PNV, ez PSOE, ez egoela interesik esateko, orain ja, etorri eta, hemen zer gertatu zen, zer, orduan esan nuen, bueno, nik uste dut hori zor diodala bai, ez, entzutea, ez, zer gertatu zen eta naiz eta galtzailea izan duintasun pizka bat, ez, hori erreparatu, ez, horri, ez. Eta orduan bi arrazoi horrengatik egun baten esan nion, bitu eta ze iruditzen zaizu, oin oporretan gaude, tal, bakiora joaten ziren, Pascal ondoren, geratzen bagara eta berari gustatzen zitzaion bere farias eta bere kopatxoa eta tal, eta zen konversador oso ona, eta ze iruditzen zaizu, Pascal ondoren hasten bagara grabaketa egiten, eta, bueno, hasten zara kontatzen zure pizka bat hori, ez, nondik ibili zinen, eta pizka bat horri buruz, ez, ordenatzeko, eta, oso ondo, eta orduan, bueno, ez dakit 3 orduko, edo 2 orduko grabaketa ez dakit zenbat irauten duen, baina, bueno, horri ekin genion, eta egia esateko, momentu horretan nien nintzen konturatzen, ere nik uste dut zer egiten ari nintzen, baina gaur egun niretzako da altxor bat, ze nire seme-alabentzat batez ere, ez? Berak esaten zuen, hau gerra eta esto no se va a aclarar hasta que pasen varias generaciones. Eta ikusten ari naz egia dela, hori. Bueno, zuek zagoze lanean eta baina gauza antolatu bat goitik datorrena, dirua dedikatu horretarako, atara testigantza guztiak hemen zer gertatu zen, hemen, tren geltoki hau, esklaboek egin dute, plaka bat egon behar dago, ez? Orduan, hori ez da egin, ez? Eta egin denean zeo zer izan da mintzeko. Nik batzutan hori komentatzen dugu, madrazo egon zenean orko la ley de la memoria, nik deitu nuen Guadalajarara, artxiboetara. Eta artxiboetan esan zidaten nire aita, ezela egon, olako lekuetan. Eta, hori, esan behar izan nion berari, ez, eta esaten zuen, me cago en la puta. Ya les vale. Osea, que ez da egin hor, eta, bueno, maila pertsonalean gutxienez hori baliogarria izan da, ez? Gordetzeko eta eukiteko hor bagaitu. Hau hemen egon zen eta ulertzeko, ez?